Oso ondo, Aimar, zabaldu lehioak. Nor dagoan, Aimar? Itxi lehioak, itxi lehioak, Aimar. Oso ondo. Unai, oso ondo. Venga, Asier, hartu arkatza. Rotuntia. Venga, lehenengo. Bai, hasiko gara hemendik. Orain jarriko dut. Bai, baina gaur ez, Begira, orain dago, hemen lehio bat, bai? Ez gauzkatzen, Begira, orain pegatuko dugu, a ber, nora gertzen den lehioan, bale? Begira. Zabaldu lehioak, amets. Zabaldu. Ai, non gauan. Amen.
Venga, Aimar.